Epa lagunok ongi etorri lasto txapelen. Kanalera ongi etorri oso aspaldiko partez. Agian YouTube kanala egin nuenean, ez nuen jolasten League of Legends edo utzi nuen ia berehala, eta kontuan izan da, hemen daukadanik Adelator Immortal, bai urteak dira, hemen naizela sartu, eta joango gara TFT probatzera, eta esperimentu moduan Twitchi begira YouTuberako bideoak ere igotzen jarraituko dut, baina Twitchen ere apur bat kaina eman nahi diot. Eta da jakiteko ia bideoa ondo grabatzen den. Eta Twitchen arazorik eta ez izateko, beraz, guazen ona borrokara. Ez dut inoz jokatu izan daiteke nahiko marragarria. No. Hemen. Vale. Vale. Tutorial bat ere badago hemen, baina ez bukatuko etorko gara hemen aventurara. Vale. Vale. Bueno, izaneko Twitcho kanal izango da pur bat mankeo kanal ere bai. Mentzat horretarako lotxarik ez daukat. What? Oso out nago netatik. Bueno. Bentsa da joku batzuk aterarte bai Rioten partez eta bai Blizzarden partez, bueno. Ikusi da. La aventura. Vale, badoaz bakarrik borrokatzen. Demacia. Orain zer gertatzen den.
Vale. Hori zer da. Bueno, eurak izango desbentza gehiago. Baina hori nahiko argi daukadala uste dut, Ezin dugu. I know what lurks in the shadows. Oh. Here comes the boom. Orduan. Atentzen dut ondo. Vale.
Because I can. Vale. On wings of fury. Hala, horrela. Bueno, Those who oppose me get gored. Shall we? You hit like baby ram. No horns yet. I was forged by winter. The glory of Demacia will never fade. ahora sí berria, nice. Precision and grace. Rally to me. Who needs a beat down?
Hemen ez daukat ideik, beraz emango dugu Jinx eta punto pelota. Hala. Hilko gara, bai, hilko gara. Flee from the cold. A ver. Bueno. La 1, gau izan da nengo partida, teamfight. Honetan, a ver, lehenengo partida izateko nahiko ondo. Egon da, espero du gustako izan zaizuela, eta horrengoan gehiago.